Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko gazteratu saioa Zizur Nagusira hurbildu da. Bertan, Irati Goroskietak lagunduko gaitu herria ezagutzen. Saioak itzeko Ane Barkosek Maialen Sagues elkarrizketatuko du. Eta gaurkoan Zizurrera hurbildu gara, bertan Irati Gorosketarekin elkartu gara, bera gizarte integratzailea da, momentu hauetan aniztasun intelektuala duten pertsonekin lanean dabila txantrean. Horretaz gainere bai, magisteritza ikasketak egiten dabila eta musikaria. Arratsaldeon, Irati? Kaixo, arratsaldeon. Konta iguzu zerbait, non gaude? Bueno, Iruñerriko herri txiki batean gaude, hain zuzen ere Zizur Nagusian, eta bueno, gaur egun 15.000 eta piko biztanleko herria garela. Populazio handia du eraten duzun bezala, hauetatik zenbat gazte badira? Zehatz-mehatz ez dakit oso ondo kopurua, baina nik behintzat ikusten dudana da gazteria anitza dela eta gaudela nahiko gazte eta nahiko mugimendu daudela. Gero aztertuko pixkate gazteri hori nolakoa den, herriak kaleko bizi handia du? Bai ikusi ditu dela azkeneko urteetan aldaketa asko ez, azkenean igual COVID-a baino lehen eta konfinamendua baino lehen Zizurren bazeuden jeretan egoteko ohitura asko, orduan orokorrena ematen zela jeretan sartzeko ohitura. Gaur egun jerak itxi zituzten eta orduan igual kaletik jende eta gazte gehi ikusten direla. Orduan esan daiteke aldaketa hori eman dela eta geroz eta pertsona gehiago gaudela kalean. Saioko izenak erratun duen bezala, gazteratu, pixkat Nafarroako leku ezberdinetako gazten bizitza, kezkak, mugimenduak aztertzea du xede. Orain inguru giroa eta aldaketa klimatikoaren blokera joko dugu. Hemengo gazteek ingurugari buruzko ardura baduzue? Zizur mailan badaudela bi mugimendu hau lantzen dutela, hasteko izango zen Zizur Berdea, hori duela gutxi hasi zen kolektibo bat dela, eta hemen ere igual helduagoa daude, baina saiatzen gara haiekin nolabaiteko elkarlana sustatzen eta beste aldetik ere kontsumo taldea egongo zen. Hemen baita ere helduagoa daude, baina gaztetxean hemen ikusten dugun tokia haiekin elkarlanean aritzen saiatzen gara eta badugula haienganako konpromisua eta ekitaldi ezberdinak egiten ditugu. Eran duzu, Zizurren badirela bi mugimendu, ingurugiroaren eta aldaketa klimatikoaren ingurukoak, edo horren kontrakoak, baina orokorrean gazten artean ikusten duzu kontzientziazio bat ematen dela? Nik uste dute oso anitza dela den, azkenean Zizurko gazteria oso anitza da eta nahiko bakoitza badago igual toki ezberdinetan eta igual ikusi dudala hemengo institutoan jende pila dagoela, igual geroz eta gehiago lantzen dutela gaia. Orduan, izan daiteke konpromisu gehiago daukagula. Eta Irati, zentzu honetan, zuri pertsonalki, zer da gehien arduratu edo kezkatzen zaituena gai honen inguruan? Nire ikuspuntua dela gai hauek individualki ikusten direla. Azkenean, zu pertsona moduan egiten dituzun aldaketak, azkenean ikuste ez direla igual benetako helburuetara iritsiko. Orduan, nik uste dut oinarria igual gaizke edo aldatu beharreko gauza dela. Igual kolektiboki ikusi behar den aldaketa bat dela, eta igual enpresari handiek direla benetako aldaketak eman behar dituztenak. Orain lan gaiez edo galdera gaiez aldatuko dugu, ikasketa eta lan egoera, bertan Zizurren, herriko aurrek edo gaztek non egiten dituzte ikasketak? Txikitatik badaude hainbat aurre eskola, orduan txikitatik hemen egotea eta hemen ikastea oso erraza da.
Eta gero, institutua badugu eta batxilergo arte ikas dezakegu. Ni bai nire kasuan batxilergoan Alaitzera joan nintzela, batxilergo eszenikoa ikastera, baina bestela gehienak hemen geratzen dira. Osa, badago aukera. Euskaraz ikasteko aukerarik badago ikastetxe hauetan? Bai, Erreniega ikastetxe publikoa D modeloan egiten da eta bai, badago. Eta gero aurreskoletan ere bi hizkuntzetan egiteko aukera dago, orduan alde horretatik ondo badago aukera. Eta batxilergoa institutua ere badago erderazko modeloan eta euskarazko modeloan. Eta ereduetan zein erango zenuke dela hartuena bertan zizur nagusian? Institutuan ikusten da gehien bat, azkenean igual maila berdinean dauden, adibidez, DBH lehenengo mailan igual euskerazko 3 klase daude eta gaztelanian igual zeuden 5 edo 6, orduan ikusten da hemen zizurren erdera gehiago hitz egiten dela. Eta hemen zizur handian, zela mota eskaintzen dira edo izaten dira? Gazteak nahiko zaila dugula arlo horretan. Adibidez, ikusten direla ostatuetan o tabernetan geroz eta gazte gehiago lan egiten, baina bestela nahiko zaila dago. Ni bai egon nintzela sorta izan nuen eta ikastetxe, lehen esan dudan ikastetxean egon nintzen jantokian lan egiten, baina bestela nahiko zaila dago, hemen lan egitea. Bertzena Iruñerri da, ez? Hori da, hemendik atera eta hortik ja igual aukera gehiago daude, bai. Orain bertze gai interesgarri batera pasatuko gara, berdintasunaren gaiera. Zer ikuspegi duzue gazteok emakume eta gizonen eskubide berdintasunaren inguruan? Hau nahiko orokorrean hitz egitea da, baina hemen Iruñerriko beste auzo edo beste herri batzuetan bezala hori sustatu nahi dugu, eta ikusten ditugula aldatzeko ditugun gauzak, ez? Eta badagoela mugimendu nahiko hori lantzen, orduan, aldaketak egin behar direla argi ditugu eta hortan gabiltza. Eta, Irati, gaurkoan zizur handia erakutsi behar diguzu, pixka bat, txoko ezberdinak, eta lehenengo puntu bezala nora eta ekarri gaituzu? Hemen zizurko esparru gaztetxea daukagu, eta niretzako eta nire bizitzan izan ditudan 3 puntu hauek erakutsiko dizkizuet, eta hori izango zen lehenengo tokia. Eta leku honetan konkretuki zer da egiten duzuena edo egiten duzuna? Gazte ezberdinak eta igual mugimendu edo kolektibo ezberdinak elkartzeko gunea da azkenean, eta igual astero egiten ditugula kolektibo amankomun hauek elkartu eta hor tokia edo eremua azkenean aurrera eraman, ez? Azkenean zizur herri moduan aurrera eramateko eta berriz berpizteko saiakerak egiten ditugu eta hori azkenean igual ekintza ezberdinak planteatzen ditugu, baina ikasturtean zehar plangintza eta igual proiektu ezberdinak pentsatzen ditugu, helburu zehatz batzuekin eta hortan ibiltzen gara, pixkat orokorrean. Ederki Irati, galdera parrasta dauek eginda, orain pixkat erakutsiko jazu txoko hau eta joango gara bertzeleku batera, ez? Bai, noski. Zizurreko kaletatibarna ibili gara, nila nahasia eta galduta nintzen, eta batean bertara etorri gara, non gaude? Zizurren dagoen Sorginkale banaketara etorri gara. Errandiate promo pixkat egiteko, ezta? Begira, haiekin kontaktuan jarri nintzen eta komentatzea, igual jakingo duzuen bezala, hemendik Sorgingaua festivala ateratzen eta hauek dira igual sustatzen dutenak. Eta azkeneko edizioarekin liburu eta dokumental bat atera zuten eta pixkat promozio hori egitera etorri naiz ere. Hemen Sorgingaua eta Sorginkale banaketaren historia agertzen da.
festival ezberdinen eta hemen bizitako bizipen eta argazki ezberdinak agertzen dira. Eta hori anekdota ezberdinekin eta irakurketa ezberdinekin. Eta egia esan oso interesgarria dela, orduan animatzen zaituztet erostera. Eta orain elkarrizketa da itzuliko gara, interesatzen diren edukiak lantzeko, eta oraingoan gazte mugimenduetan, herrian gazteak gelditzen zarete? Bai, lehen ikusi dugun bezala, bai, elkartzeko eremua edo mugimendu ezberdinak elkartzeko eremua gaztetxea da, orduan, bai alde horretatik zizur nahiko mugitua dela, orduan, bai, badago mugimendua. Gaztetxea gero ikusiko dugun roketxea eta hemengo sorginkale banaketak. Egan duzu ere zer lekutan gelditzen zareten gazteak. Gazten arteko elkartasunik dagoela erango zenuke? Bai, nik uste dute zizur Iruñerria mailan nahiko igual kanpoago edo urrutiagoa dagoenez, igual azkenean gure artean elkartzeko eta pina gehiago egiteko lagundu digula. Orduan bai uste dute elkartasun hori badagoela eta zerbaiten aurrean zerbait egin behar bada laguntza hori ematen da eta badago konpromezu maila hori. Erango zenuke zizurtar batek pertenentzia identitate bat garatzen duela? Bai, eta Iruñerria mailan nahiko esaten da hori, los zizurkos somos muy zizurkos. Gazte mugimendu berezirik ere aipatzeko? Bueno, badaude nahikotxo, orain duela gutxi hasi ziren Marikaroaren kontuarekin hori insumiso talde hasi ziren, gure adineko guraso insumisoak hasi ziren elkartzen eta gaztetxea haiekin egon ginen hilabete bateko prestaketa eta ekitaldi ezberdinak egiten. Eta gaur egun mugimendu hori eta pertsona horiek Marikaroaren taldera mugitu dira eta hori da igual duela gutxi edo zizurren eman den aldaketa, nabaria den aldaketa igual. Gazte ekitaldi edo gitara ugari daude herrian? Bai, adibidez instituzionalki antzerki ezberdinak edo kontzertu eta emanaldi desente ematen direla. Alde horretatik eta gero guk roketxea orain ikusiko dugun kolektiboak baita ere musika eta kulturarekin konpromiso handia dauka, orduan saiatzen dela ekitaldi ezberdinak egiten. Euskararen presentziari dagokionez, normalean ze hizkuntzetan solasten zarete herriko gazteok? Nagusiena erdera entzuten da. Kaletatik gehien entzuten dela erdera da. Eta igual bileretan o militantzia eremuan igual gehiago euskara hitz egiten dela, baina orokorrean gazteetan eta helduetan erdera da. Segurenek Iruñerrian orokorrean analizuen da, ez? Bai, hori da. Zure kasuan konkretuki, zure lagun taldearekin, hori da bizi duzuna? Bai, nire kuadriakoa, nire lagunekin ere erderaz hitz egiten dugu, eta azkenean ohitu gara eta ohitura horiek aldatzea gustatzen zaigu bai. Orain berriro aldatuko du gaiez, kirola eta kultura. Eskolaz kanpoko ekitaldiak antolatzen dira zizurren? Bai, badago, hemengo polikiroldegia orain duela 2 urte uste dut berritu egin zutela eta hor badagoela nahiko indar handia, hori ardoi taldeak, saskibaloia, futbola, badu presentzia handia zizurren, duela urteak daramatza horrela. Eta duela gutxi, nik behintzat duela gutxi ezagutu nuen FS5 txapelketak dira eta duela gutxi bukatu zen ikasturte honetakoa eta orain aprobetxatzen dute Garnatxa taldeari zorionak emateko, haiek irabazi zutelako. Eta hori azkenean haien artean antolatutako zerbait da eta hori zizurren behintzat 5 talde egon ziren, 5 gazteen talde. Eta azkenean gauza hauek oso polita direla uste dut.
Gero, ikusten duzunez, zizurreko gazteek, beren kabuz ere kirola egiteko ohitura izaten dute? Bai, nik uste, igual txikiagoa zarenean ohitura dela, ez, ba, igual saskibaloi edo futbol ardoien apuntatzea, baina bai igual helduago egiten zarenean ohitura dago igual gimnasioan, orain jarri duten rokodromora joatea, edo orain aipatu dudan lehiaketa, bueno, lagunen arteko lehiaketa hauek gauzatzera. Orduan, nik uste dut bai nabaritzen dela aldaketa hori. Helduagoa zarenean, pixkat helduagoa zarenean, geroz eta autonomoagoa edo zure kabuz eramaten duzula. Eta kultura arloan, ze aukera ditugu? Bueno, badugu musika eskola, eta hortik hori, 3 urtetatik igual sartu altzara. Eta, bai, igual udaletxeak eta kulturetxeak hainbat ekitaldi antolatzen ditu, eta badaude, igual astero, igual antzerkiak, zinea jartzen dute ere, eta gero bai jaietan, inauteritan, eta badago txozna batzordea, jai batzordea, eta gauza horiek edo igual egun bereziak aurrera eramateko kolektibo ezberdinak daude. Orain, aizia eta astialdiko galdeta pasatuko gara. Herriko gazteak orokorrean nora ematen duzu denbora librea? Bale, bai, honekin, nik behintzat ikusi dudana da, lehen komentatu dudan, orain komentatuko dut bestela, bai, gazteengan ikusi dudana da, geroz eta denbora gutxiago daukagula, ez bazkenean ikasketekin, klasetik kanpo sartu behar diren orduekin, igual, ikasketetan zaudenean eta lanean, bazkenean ez duzu denbora askorik. Orduan, normalean nik ikusten dudana da, daukazun denbora gutxi hori, igual tabernan inbertiten duzula lagunekin, azkenean sozializatzen zure kuadriakoekin, eta hori da uste dute gehien ematen dena zizurren, ez, igual bai kirola egiten eta kuadriarekin egotea. Eta Irati, besta egiterakoan zer ohitura izaten duzu bertan? Bueno, bai, igual, inauteriak prestatzerakoan, olentzero eguna, o jaiak edo jai txikiak antolatzerakoan, bai ikusten dudala gazteria nahiko inplikatua dagoela eta konpromisu handia daukagula hori aurrera eramateko. Eta hori, azkenean, talde ezberdinak sortzen dira txozna batzordea eta jai batzordea daukagu, orduan, lanketa ezberdinak egiten aurrera ematen ditugu, orduan bai esango nuke nahiko herrikoiak direla jaiak. Eta hori da azkenan ikuste polita egiten dituenak. Beno, Irati, azkeneko 4 galdera blokeak falta dira, joango gara bertze txoko batera, ez? Hori da, bai, bazen. Eta Irati, 3. kokalekura iritsi gara, non gaude? Bueno, Zizurko roketxean gaude, eta ikusten duzuen moduan ensaiatzeko lokal bat da, baina aldi berean ere Zizurko beste kolektibo bat. Eta bertan, zenbat taldek ensaiatzeko aukera dute? Gaur egun arau moduan 10 talde ensaiatzeko topea jarri genuen, eta gaur egun 10 talde gaude. Eta gero horretaz gainere bai, zerbait antolatzen duzu, ez, bestetan? Bai, hori da, lehen eta orain ikusi dugun moduan sorginkale banaketarekin, gero gaztetxearekin eta beste herriko kolektibo batzuekin txozna batzordea sortzen dugu. Eta, hemen jai giroa sortzen dugu eta hemen atzeko kanpan ere txozna jartzen ditugu orduan bai. Jaietan nahiko giroa sortzen dugu hemen. Zizurru nagusiko bezetara etorri nahi den edozeinek, badaki norata joan, ez? Giro polita ikusteko. Hori da, kontzertu honak ikusteko eta giro oparan egoteko ona etorri hartzarete bai. Ederki, orain azkeneko galderekin jarraituko dugu, orain harremanen blokera pasatuko gara. Ze ohiturak daude, nola sortzen dira harremanak herriko gazteen artean, Irati? Bale, bai, nik horrela bizi dut eta nire ingurukoak nik uste dut antzekoa izan dela. Bai, Zizurre, lehen esan duan bezala, Iruñerritik nahiko aparte dagoenez, barnean dago, baina bai, Zizur nahiko urrunago dagoenez, bai, gure artean harremantzeko, igual txikitatik klasean egon zarenekin elkartzea da, igual txikitatik kuadria berdinarekin zaude,
eta gero igual futbol taldearekin edo musika taldearekin hori igual norbaitekin saiatzen hasten zara, eta azkenean horrekin da harremanak sendoten dituzunak eta hor pertsona horiekin egoten zara. Kokaleku gisa, Zizurekoa, Iruñetik pixkate aparte dago, geografikoki zer emuko gazteen artean harrematzen zarete, bertakoak? Bale, adibidez instituto garaian, Garesko eta zona horretako gazte asko etortzen dira. Orduan, nik behintzat horrela bizi nuen eta gaur egun nik uste ere horrela ematen dela, Garesko gazte hauek etortzen direnean, haiekin harrematzen garela. Gero igual helduagoak garenean, Iruñera igotzera hasten gara, azkenean hori igual Zizur txikia geratzen zaigu adin batekin eta beste toki batzuk ezagutzera joaten gara, eta orduan igual Barañaingoekin hemen ondoan ditugula, edo hori Aldezarreko pertsona ezberdinekin hasten gara harremanetan. Irati, orokorrean, zein errango zenuke dela Zizurko edo orokorren ere ikusten duzun gazteriak duen kezka nagusia? Nik uste konfinamentu garaian eta konfinamendua bukatu zenean igual gehien bat gaztengan eman zen kriminalizazioa, eta azkenean polizia kantitatea asko igo zen eta haiek egin zituzten erasoak ere asko handitu egin ziren. Orduan ikuste gazteak gehien bat hori da aldarrikatzen duguna, kaletik eroso sentitzea eta beldurri gabe egotea. Azkenean poliziaren bat zure atzean egotea eta identifikatzea eta ezaki zer eta galdetza, eta nondi zatoz eta zer egin behar duzu, eta olako galdera ez direla beharrezkoak eta hori, nik uste dut hori dela gehien bat aldarrikatzen duguna. Seguro eta lasai egotea kalean. Eta horretaz gain, errangoz nuke gaztek ere bertzen nolabaiteko kezkarik dutenik? Nik uste dut, geroz eta gehiago ematen dena da, lanpostu on batera iristea oso zaila daukagula. Azkenan, gazte batek lan munduan sartzea oso zaila dauka, eta azkenean norbait sartzen denean prekarizazioa handia dago, orduan hori igual da beste kezkaren bat. Hori ematen den prekarizazioa. Bale, eta orain ja bukatzeko, konta eguzu, zure uste, zein da Zizureko txokorik politena edo zuretzat balioa handiena duena? Bale, asko gustatzen zaidan plana da, hemendik Errenigamendira joatea eta badagoela panorama oso polita eta ikusten da igual Zizur herri osoa, orduan nik uste hori izango zela nire txokori politena, hori Zizur osoa ikusten delako eta lasaitasunean zaude, mendian zaudelako, eta hori uste dut izango zela nire txokori politena. Herriko urtean zeharriko gerta egun seinalatuak zeintzuk dira? Nik behintzat inauteriak asko maite ditut eta oso polita geratzen dira. Orduan nik uste dute inauteriak eta nola ez Zizurko jaiak. Herria hobeki ezagutzeko eta maitatzeko, zer jakin beharko luke kanpoko pertsona batek Zizurretaz? Nik uste dut, lehen komentatu dudan bezala, Iruñe herria mailan gaude nahiko baztertuak, orduan nik uste dut izango zela Zizurtarrek daukagun nortasuna o Zizurtar sentimendu hori. Eta gure artean daukagun elkartasuna nik uste izango zela. Erran duzu, Errenigamendiko bistak paregabeak direla, horrek pista bat ematen du, zure plana zen izango litzatekeen, baina kanpotik lagun bat etortzen baritzaizu, ze plan eskeniko zenioke bertan egiteko? Lehenengo plana seguro Errenigamendira joatea izango zen, eta gero rokodromo berri bat ireki dute, orduan igual rokodromora joatea, gero ere igual antzerkiren bat edo kontzerturen bat badago horra joatea, eta Zizurko kaleetatik ibiltzea. Azkenean badago bizi nahiko txo, orduan hortik murgiltzea. Irati, mila esker, gaurko saioan Zizur handia eta zure inguruare bai erakusteagatik,
Edo nola ere, orain, sorpresa batekin utzi behar gaituzu, ezta? Hori da, bai, algoritmotik deitutako taldearekin harremanetan jarri naiz eta horiek egongo dira abesti bat jotzen. Erroketxean dagoen talde bat da eta horregatik esan diegu ona gerturatzeko. Irati, mila esker. Venga, zuei. Ez bat arte. Agur. Aio. Kaixo Maialen, zer moduz? Kaixo, ongi. Zu nor Euskal Herria Antiespezista kolektiboko bozeramailea zara. Beraz, konta eguzu pixka bat zertan datzan kolektibo honen lana. Bale, nor eragile antiespezista bat da, Euskal Herri mailan jarduten duena, eta gure arloa batez ere komunikazioa da, edo gure ideia edo gure sorrera izan zen, bazegoela mugimendu antiespezista bat pilpilean, handitzen ari zena, jende berria sartzen, eta talde lokal txiki asko sortzen ari zirela beraien herrietan eragiteko, eta horren kontatu nahi genuen guzti hori, ez? Osa, kanal bat eman horri, eta horretarako zentzu horretan hasi ginen lanean. Eta noiz edo zergatik ikusi zenuten horrelako kolektibo bat sortzeko beharra? Izan zen duela ia 4 urte, eta batez ere hori ikusi genolako bazegoela ekintzak, bazegoela jarduera, mugimendua martxan zegoela, baina jendeari, mugimendutik kanpoko jendeari ez zitzaiola iristen informazio guzti hori, ez? Orduan gure saiakera izan da gehiago zabaltzekoa, ez? Bozgorailu izatearen funtzio hori. Eta zuen ustez edo zuen esperientzian oinarrituta esango zenukete euskal gizartea nolabait kontzientziatuta dagoela antiespezismoaren inguruan? Uste dut gai zaila dela. Azkenean animaliak sujetu batzuk dira gurekin konbibentzia era aislatuan egiten dutena, ia osotasunean, ez, esplotaziopean eta bereiziak daudelako, orduan gaur egun gizartearen gehiengoak hemen ez ditu bere egunerokotasunean animaliak ikusten, ez haiekin harremantzen, ez, eta horrek deskonexio handia dakar, ez. Orduan, gaia da zaila, ez, eta planteatzea zapalkuntza bat bezala, ez, dela azkenean antiespezismoak egiten duena, salatzea animaliak injustuki erabiliak direla, ez da erraz entzuteko zerbait. Baina bai uste dut azken urteetan bilakaera handia egon dela, eta geroz eta prestatuago dagoen jendea edo dagola, ez, entzuteko prest eta arreta pixka bat gaiari emateko prest. Eta zuen kolektiboaren arabera nolabait animalien askapenerako mugimendua politikoa da, ezta? Zer mezu helarazi nahi diezue antiespezismotik kanpoko jendeari? Batez ere guretzat da deseraikitzea edo sinesmen hori animaliak gure erabilerarako existitzen direla, beraietaz baliatzeko, ez, eta bere baitan bizitza bat dutela, ez, disfrutatu nahi dutena, interes batzuk dituztela, eta gure gizarteak ez diela hori errespetatzen, ez, azkenean guztiz zapalduak daude, eta guk eskatzen duguna da, zapalkuntza hori, beste zapalkuntza batzuk salatzen ditugun bezala, kontuan izateko. Eta nor ezagutzen ez duen nororentzat, zer ekintza mota antolatzen dituzu edo zer lan mota egiten dituzue? Norrek dazka 3 zutabe nagusi edo, ez? Lehen hitz egiten genuen komunikazio hori, bozgorailu izatea, ere mugimendua bera saretzea, ez? Lehen komentatzen dituen talde antiespezista lokal hauek elkar saretzea, horretarako ekimenak sortzea, manifestazio antiespezista konbokatzen dugu urtero, eta, hirugarrena izango litzake euskarazko material antiespezista sortzea uste dugulako osorrek errekurtso gutxi daudela zentzu honetan, eta gure hizkuntzan ere egon beharko luketela, jendea benetan informatu dadin eta bere hizkuntzan egin ahal izateko. Eta une zehatze honetan zertan ari zarete, zerbait zehatzean lanean ari zarete edo konta edazu? Aurkeztu berri dugu Lorratzean dokumentala,
dela animalien aldeko mugimenduaren historia biltzen duen dokumental txiki bat, azkenean egiten du pixkat irakurketa bat, ez? Europan mugimendua jaiotzen denetik, kontekstu horretan ulertuz, ez? Europako kontekstu horretatik, nola iristen den gurera, ze bilakaera duen, eta gaur egungo militanteak eta azken urteetakoak zer egiten ari diren, ez? Orduan, elkarrizketa ezberdinen bitartez, narrazio hori edo historia hori kontatzen saiatzen gara ikusentzuneko pieza batean, eta hori izan da azkena, argian aurkeztu genuen duela hilabete batzuk, eta segituan orokorrean, ez, irekitzera goaz jendeak ikusi dezan gure kanalean. Eta etorkizun gertu bati begira zer gustatuko litzaizueke lortzea? Batez ere, lehen komentatzen nuen arreta hori, ez? Serio hartzea gaia eta animaliak sujetu konsideratze hori, ez? Ez direla gauzak, norbait direla, eta ondoren hasten dira galderak, ez? Behin ikusten dezunean animaliak ez direla zerbait, norbait direla, eta esaten zut, orain honekin zer, ez? Eta hor, mailan jartzea eztabaida eta ikustea gizarte bezala nola emango diogun erantzuna horri, eta nola egin beharko dugun bilakaera bat benetan beraiek ere errespetatuak izan daitezen. Eta zergatik uste duzu hainbeste kostatzen dela kontzientzia hori izatea edo igual gizarte mailan ez diogula behar bezain garrantzia ematen? Faktore asko daude, lehendabizikoa izaten da gu geuk arazoak dauzkagula, ez? Eta gauza asko ditugula konfrontatzeko, zoritxarrez gizartea oraindik dagoen bezala, ez? Eta sistema honek egiten digu denoi mina, denoi batzuei egiten dugu mina, gehiengoari, eta orduan askotan normala den bezala horretan sartzen gara borrokan. Kontua da, pixkat espektro hori zabaldu behar dela, eta ikusi behar dugula ez bakarrik gurea, ez baizik eta ondokoena, eta ariketa hori zabaltzen doa, ez, konturatzen hasi gera, arreta jarri behar diogula bibentzia asko hori, eta ikasten ari gera, mugimendu sozialetan orokorrean, ez, geroz eta realitate gehiago ikusten ditugu, eta argiratzen saiatzen gera, eta animaliekin ere gure zentzua, ez, norren zentzua da gai hau ekartzea, ez, gizakiz besteko animaliekin zer. Ez dakit zerbait gehiago gehitzea gustatuko litzaizuken edo zerbait gehiago kontatzea? Ez, nahi duenak pasa daia gure web horritik, dela nor.eus, eta hor informazio ezberdin artikuluak aurkitu ditzakela, baita fanzine eta liburuen itzulpenak, dokumentalak azpidatziak, eta gaian gehiago sakondu nahi badu, hor dagoela materiala edo gurekin kontaktatu dezak ere info@nor.eusen. Mila esker Maia gurekin hitz egiteagatik eta egiten duzuen lanagatik ere. Mila esker zuei gonbidapenagatik. Agur, omez. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.